Ze jokabide, gure jokabide, ohiko jokabidea arrunta eskidetzaia izan dadin, lanen banaketa parekidea. Eta ez, Mikel eta Oier maiak muitzea, eta Alasne eta Luisa erretza pasatzea. Ez, horrelakorik ez. Gero, eskaera maia berdina guztiei, erretza ondo pasa behar da, eta maia ondo mugitu behar da. Bai neskei eta baita mutilei ere, eskaera berdina. Tratua ere berdina, eta ez bideoan ikusi ditugun alde horiek, hori ekidin. Gero, neska mutil izateko eredu asko daudela erakutsi, eta horretarako, eraman bideoak, gainera gaur egun interneten dauzkagu bideoak, baina bueno, eta irudiak, eta bar, erabili, baliatu horietaz, neska mutil eredu ezberdinak eta edo neska eta mutil dikotomia hortan sartzen ez direnak ere existitzen direla, eta horiek ere errespetua eta guztia merezi dutela ere azaldu, hori garrantzitsua. Bueno, umen iritziei, lanei eta antzekoei balio berdina eman, berdin da neska mutilako zer diran, denei balio bera. Eta esaera sexistak edo deseoki horiek, horiek kendu, adibidez, neska ematen duzu, hori oraindik entzuten dugu askotan, negarrez neska ematen duzu. Bueno, edo jaun da jabe, eta neskak noiz izango beha jabe ba, neska eta jabe, edo andre eta jabe, eta horakoak gazteleraz oso edatua dago, hori da un koinazo, oso edatua dago. Bueno, erabili alternatiba bat, rollo repollo erabiltzen dut nik, da, nola bizena, bueno, Manolito Gafotas delako pelikularen egiak, Elvira Lindo, uste dula, berak planteat, eta, bueno, barregarria denez gainera, ba, rollo repollo bat da, eta danako, horrelakoak, Eta, bueno, mintzaira, azaindu, eta hori gero itzingo dugu, eta emozioak adierazi, beraiek ere, zuek emozioak adierazi, beraiek ere emozioak adierazi ditzaten, hori garrantzitsua. Apaingarriak, bueno, badakizute, sexistak, eta, bueno, espazioen antolak eta eskeone garrantzia da. Kokapena, eserita gelan, denak aurpegia ikusteko moduan, ez ipurdia eta ez bizkarra, aurpegia. Altzari mugigarriak, ere, harremanak, deron artean, harremanak erresagoak izan daitezen. Espazioak sortu, egoteko, lasaioteko, eta bar. Edukizko ikasgelak gomendatzen dituzte, ezakit, fizikari buruzkoa, fizikako apaingarriekin, eta matematikakoa apaingarriekin. Bueno, txukuntasuna esan beharrik ez dago. Bueno, batzuk saltatuko ditut, hori irudi kartelek izan dugu, komunak izan dugu, jolastoki eredu berriak, jolastoki ez aipatu dugu, zenbait eskoletan hasi diraia eredu berriak planteatzen. Espazio horietan egon dadila kirola egiteko tokia, baina bailatzai egotekua, berdegunea, mai jolasetan jolasteko, antzerkia egiteko, lankidetza jolasak egiteko, eta abar, bale? Erabilera, bueno, ez erabili generikoa gisa maskulinoa, itanoa erabiltzen badugu, izan dadila bakoitzari bere generuakin, da bestela, guazemank biak erabili. Ez erabili forma orokorrik, sexu jakin bati buruz hitz egiteko, eta, bueno, hau edira garrantzitsuenak.